Badatoz aurtengo Gernika-Lumoko Agarre auzoko jaiak. Ostiral honetan, uztailaren 5ean, txupina botako dute arratsaldeko 8etan, 6:30 aurrera ospatuko den apar jaiaren ostean. Orduan, Seiborren txanda izango da. Larunbatean, ohizkoa den tortilla txapelketa izango da eta arratsaldean futbito eta saskibaloi partidak jokatuko dira pistetan. Horrez gain, sardinada eta txokolatada ere ospatuko dira inguruko tabernetan. Musika eingo taldea eta sukar erromeriaren eskutik etorriko da. Azkenik igandean sukalki txapelketa ospatuko da Dianaren ostean. 11:30 mesa nagusia izango da eta ostean 12:00 kopaua. Behin banatuta sukalki txapelketaren sariak herri baskaria egingo da eta umeen jolasak egongo dira. Musika eta dantza ikuskizunak ere izango dira protagonista igandeko jardunaldian Elai Alai dantza taldea eta DJ Pako eta Jonen eskutik.